Gabonak neureak dira! Barkatu, gabonak salbatu nahian gabiltza! Flexibilidadea. Pues gehienak zurazki COVID-akin hasi zinen flexibilidadeena, bulegora junez, ez dakiz ez. Bueno, pues ez da amatasunari lotutako neurri bat hartu zena, baina egia da amatasunari eragiten diola positiboki. Bazegon gauza oso interesgarri bat, orokorrean ikuspegi feminista baten baitan edo lan egiten zutenez, kolektibo horiek, helburua ez zain hainbeste kontziliazioa, ez? Baizik eta orokorrean, ez, da, lan eta bizitza bizigarriak bultzatzea edo. Bizkaiko Foru Aldundia, Bizkaia denontzat. Trafikoari dagokionez, AP8 autobidean, Artxandako tuneletan, mozketak eta desbideratze jarraituko dute, ostegun gauer arte, hilak bost eta Ugaskoz Lasalbe tunela, 4 hilabetez itxita gongo da gaurtik aurrera. Gainera, A8an, Basaurin eskuineko erreia itxiko dute, Donostierako noranzkoan gaurtik ostegunera arte. Malmasineko tunelean berriz, Santanderrerako bidea itxiko dute gaur gauean. Halaber, N600 eta 54 errepidean, Santurtzi, Mamarigako tunela itxiko dute, lehenengo portuko noranzkoan, baita A8ko noranzkoan ere bihar gauean. Afekzio guztia gaueko 10:00 goizeko 6 arte izango dira. Informazio gehiagorako sartu bizkaia.eus atarian. Bizkaiko Foru Aldundia, Bizkaia denontzat. Azkenik, Globoren eredua ez da jasangarria, motxila horien enpresa aspaldidanik dabilizunak pilatu, izan ere 267 milioi euro zorrizkio Espainiako gizarte segurantzari eta porrot egiteko mehatxua gertu duela iragarri du autonomo faltsuen bidez funtzionatzeari utziko diola. Konpainiaren arabera aurrerantzean soldatapeko langileak izango dira banatzaileak eta ez autonomoak. Ikusten dugu enpresak basekiela ez egoela legea betetzen, eta espero dugu orain aldaketa honekin horrek ez ekartzea kaleratzeak. Euskal aurkezle eta bakarrizketari baten erasoak salatu ditu neskatalde batek. Euskal komunikabide desberdinetan aritzen den gazte oinatiar batek eginiko eraso matxistak salatu ditu neska gazte talde batek isa sare sozialean. Gizon horren eraso fisikoak, sexualak, psikologikoak eta hitzezkoak jasan dituztela adierazi dute eta erantsi dute egoera horrek ezin duela isilpean jarraitu. Gizonezko batek bere bikotea erail zuen larun batean Pasaian. Krimen matxista ugaitzestearen bidean elkarretaratzea gauzatu zuten atzo eta herritarrak zein erakunde publikoak bertaratu ziren. Honek erreakzio kolektiboa eskatzen du, hori da hemen islatu dena eta aldi berean ere militantzia gutako bakoitzaren eskutik berdintasunaren alde. Izan ere desberdinkeria oso errotua dago gure gizartean eta horren adierazle nagusia izan da erailketa matxista hau. Argitu da Gipuzkoako bertsolari txapelketako finaleko 8kotea, utzi gabe baina beti gora eginda, Oiana Iguaranek irabazi zuen igandeko saioa. Gauzak horrela, honakoak izango dira datorren abenduaren 14an Donostiako Ilunben arituko direnak. Beñat Gaztelumendi, Alaia Martin, Oiana Iguaran, Anela Abaka, Nerea Lustondo, Eneritz Artetxe, Andoni Rekondo eta Aner Peritze Euskitze. Gabon guztioi, Donostiako udalak pasaden larun batean inauguratu zuen Mikel Zabaltzaren omenezko plaka. Itxaurrondo auzoan ezarri du idazkuna udal gobernuak Guardia Zibilaren kuartelaren inguruetan izan ere, bertan erail zuen indar polizial horrek Zabaltza 1985ko azaroaren 25ean.
Sumar mugimenduak Alba Garzia izendatu du idazkari nagusi Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan. Taldeak bere lehenengo batzar nazionala ospatu zuen pasaden larunbatean Bilbon Arrupetxean. Bertan hautagaitza bakarra aurkeztu zuten Euskal Autonomia Erkidegoan mugimenduaren buru izateko Alba Garzia, Lander Martinez eta Edurne Garzia barne dituena. Hain zuzen ere, militanteen 85% onespena lortu zuen proposamen honek. Feminismoa, etxebizitza, larrialdi klimatikoa eta zerbitzu publikoak Sumarren lehentasunak izango direla adierazi zuen besteak beste Alba Garziak. Ez zaigu koherentea iruditzen. Aurrekontuen aferan Gipuzkoako datorren urterako plan ekonomikoa aurrera irten da Foru Aldundiak PPrekin akordioa lortu ostean. Gipuzkoako Foru Gobernuak, EAJak eta PSek gutxiengoan agintzen duen Foru Gobernuak, legealdi honetako lehen aurrekontua onartzeko beharrezko babesa lortu du PPri esker. Aurten 2023koak luzatu behar izan zituzten, babes falta zela eta aurrekontuen inguruko bozketa datorren abenduaren 20an egingo da Gipuzkoako Batzar Nagusietako osoko bilkuran. Alderdi Popularrak nabarmendu du Gipuzkoako aurrekontu proiektuan hainbat ekimen sartzea lortu duela. Horien artean daude migratzaileak erregularizatzeko, formatzeko eta Gipuzkoan integratzeko plan pilotu bat, baita nazioartekotzeko zailtasunak dituzten enpresentzako diru laguntzak ere. Gipuzkoako Aldundi nagusia Eider Mendozak adierazi du PPren babesa berri ona dela, baina hala ere oposizioko gainerako alderdi politikoekin elkarrizketak eta negoziazioak mantentzeko borondatea duela nabarmendu du. Gobernuaren helburua Mendozaren arabera adostasun zabala lortzea eta Gipuzkoako aurrekontuak ahalik eta babes handienarekin onartzea da. Zabalik daude eta nik uste dut berri ona dela gu danok gai izango bagina elkarrekin ditugun erronka hori erantzuteko. Bestalde, EH Bilduk iragarri du osoko zuzenketa aurkeztuko diola Gipuzkoako Foru Aldundiaren aurrekontu proiektuari aurrekontuaren aurka dagoela argi utziz. Maialen Iriartek EH Bilduk Gipuzkoako Batzar Nagusietan duen bozera maileak azaldu duenez, onartezina da Foru Gobernuak oposizio osoari proposamen berdina egin izana, EH Bildu lurraldeko lehen indarra dela kontuan hartuta. Foru Gobernuak uste badu horrelako akordio batean Euskal Herria Bildu eta Partido Popularra akordio berean batera aritu daitezkela oso oker dago. Proposamen horrek 3 alderdiei balio diela uste balin badu, argi dago proposamen horrek azaleko kontuak bakarrik jasotzen dituela. Eta proposamen horretan ez dela muinera edo egiturazko edukietara sartzeko inolako ahaleginik egiten eta ez diola ondorioz erantzuten Euskal Herria Bilduk egindako proposamenari inondik inora. EITBko programa baten aurkezlearen aurkako salaketa publikoa egin dute hainbat emakumek. Informazio gehiago dauka Xabi Alok. EITBek eta Irudamatxo ekoiztetzeak bertan bera utzi dute primeran plataformarako saio bateko ekoizpena, emisioa eta zabalkundea hainbat gaztek sare sozialetan aurkezlearen erasoak salatu ostean. Oñatiko aurkezle eta umoregile baten erasoak salatu dituzte zenbait emakumeek sare sozialetan zabaldutako komunikatu batean. Karisma handia du baita babes soziala ere diote idatzian eta gaineratu txanponaren alde bat besterik ez dela. Eta ez dela eraso bakarra izan, asko izan direla gizon horren eraso sexualak, psikologikoak eta berbalak pairatu dituztenak. Emakumeek nabarmendu nahi izan dute egoerak ezin duela isilpean jarraitu eta neurriak edota erantzukizunak hartu behar direla. Horiek horrela, aurkezlearen aurkako salaketak publiko egin ostean, Euskal Irrati Telebistak kautelaz bertan bera utzi du Iker Plazaolak primeran plataformarako gidatzen zuen barraka saioaren ekoizpena eta emisioa. Hedabide publikoak oharbidez jakinarazi du, gertakariak argitu eta protokoloak aplikatu arte, ekoiztetxearekin koordinatuta hartu duela neurria. Irudamatxo ekoiztetxeak ere bere aldetik idatzia argitaratu eta salaketen zilegitasun oso aitortu, biktimei babesa helarazi eta min gehiago ez egiteko konpromisoa hartu du. Irudamatxokoek duela egun batzuk izan zuten gertakarien berri eta kontatu dute orain arte ez dutela neurririk publiko egin, oharra kaleratu duen taldearen borondatea eta denborak errespetatzeko. Behin publiko eginda ordea, ardurak hartzea dagokila esan dute eta 2 neurri iragarri dituzte. Alde batetik, salaketa jaso duenak aurkezten duen saioaren sustapena eta emisioa bertan bera uztea, eta bestetik, EITBrekin bilerak hastea, egoeraren larritasunari dagozkion neurri gehiago hartzeko.
Euskal Herrian gizonezkoek gauzaturiko sexuraso eta gainerako indarkeria matxistak salatzeko Instagram kontua sortu da. Espainiar estatuan Cristina Fallaras kazetariak martxan jarritako mugimenduari jarraiki figura publiko zen gizonezko anonimoagoen kasuak plazaratzeko plataforma da. Hainbat kasu nabarmendu dira dagoeneko tartean, Donostian musika teknikari gisa aritu izan den eta ICG inizialak dituen gizonarena. Euskal Herrian ezagutzera emandako azken hilketa matxista kasuak Pasaiara arte garamatza. Izan ere, bere bikotekidea hil zuen gizonezko batek pasaden larun batean Gipuzkoako herri honetan. Pasaiako hilketa matxista salatzeko elkarretaratzea egin dute Donostian Gipuzkoako Aldundiaren aurrean. Ana Leonor bikotekideoiak hil zuen tiroz larun batean, Pasaiako Eskalantegi kaleko etxebizitza batean. Hilketa burutu eta gero Bilabonako udaltzaingoaren egoitzan entregatu zuen bere burua, bikotekideoia hil zuela aitortuz, eta ertzaintzak bertan atxilotu zuen. Poliziak ikerketapean du kasu eta ondoren orduetan aurkeztuko dute gizona epaiaren aurrean. Ana Leonorrek duela 4 urte ere indarkeria matxistagatik salaketa jarria zuen bikotekideoiaren aurka, baina 2022an artxibatu egin zuten kasua. Pasaiako bekoz beko elkarte feministan ere laguntza eskatu zuen. Gertatutakoaren aurran igandean elkarretaratzea egin zuten herrian Pasaiako mugimendu feministak deituta eta jendetza batu zen. Udaleko ordezkariek parte hartu zuten Teo Alberro alkatearekin batera. Bertan izan ziren halaber Xabierre Zeizabarrena Gipuzkoako Batzar Nagusietako presidentea, Eider Mendoza diputatu nagusia edota Miren Elgarresta Emakundeko zuzendaria besteak beste. Instituzioek erabateko gaitzespena adierazi dute hilketa matxistaren harira. Udalak 3 eguneko dolu ezarri du herrian igandetik asteartera biak barne eta ondorioz bertan bera utzi ditu egun horietarako aurreikusitako ekitaldi guztiak. Bestalde Aldundiak ezoiko batzarra egin du emakumeen kontrako indarkeriaren aurrean erantzun publikoa emateko Gipuzkoako protokolari jarraituz eta elkarretaratzea egin du Foru Jauregiaren aurrean. Honek erreakzio kolektiboa eskatzen du, hori da hemen islatu dena eta aldi berean ere militantzia gutako bakoitzaren eskutik berdintasunaren alde. Izan ere desberdinkeria oso errotua dago gure gizartean eta horren adierazle nagusia izan da erailketa matxista hau. Euskal Herrian aurten izan den 6. hilketa matxista izan da. Herritarrek eta instituzioek ozen eta argi diote ez hemen ez inon indarkeria matxistak ez du kabidari gure gizartean. Bortizkeria errotik desagerrarazi eta emakumeak berdintasunan aski izan arte lanean jarraituko dutela azpimarratu dute. Gazte Euskaltzaleen sareak eta Nafarroako Unibertsitate Publikoko Euskara taldeak euskaraz ikasteko eskubidea aldarrikatu zuten pasaden asteburuan Iruñan eginiko agerraldian. Gazte Euskaltzaleen sareak eta Nafarroako Unibertsitate Publikoko Euskara taldeak elkarlanean agerraldia egin zuten Iruñean, unibertsitatean euskaraz ikasteko eskubidea aldarrikatzeko. Euskaraz biziko den belaunaldiak gara dinamika nazionalaren barruan. Bertan, euskaraz ikasi ahal izateko kanpora joan behar izan duten, edota nupen haien ikas ibilbide osoa euskaraz egin ezin izan duten gazteak bildu ziren. Taldeak urte luzez Unibertsitate Publikoa euskalduntzeko borroka egin arren, 37 urte beranduago, oraindik euskarak 2. edo 3. mailako hizkuntza gisa tratatua jarraitzen izaten du bertan. Magisteritza eta gizartelaneko graduak kenduta ezin da beste gradurik ikasi euskaraz nupen. Irakasgai batzuk euskaraz ere egin daitezke, unibertsitateak bermatu gabe, irakasleak euskaraz baldin badaki. Soilik nupen eskaintzen diren kredituen 29% da euskaraz. Hori da nupek
ikasle euskaldunoi eskaintzen diguna. Ogi apurrak besterik ez. NUPen euskaraz ikasteko dagoen eskaintza eskasa salatu eta unibertsitate publikoko arduradunak interpelatu zituzten. NUP euskalduntzeko duten ardura azpimarratuz. Honen arira, NUPeko euskara taldeak euskaraztea antolatu du. Honen guztiaren testuinguruan, NUPeko euskara taldetik euskaraztea antolatu dugu aste honetan urtero bezala. Bertan, Nafarroko zonifikazio legearekin amaitzea, euskararen aurkako jarrera aldatzea, euskara ardatz izango duen hizkuntza estrategia bat ezartzea, irakasle lan baldintzak hobetzea eta kalitatezko euskarazko ikasketen orokortzea izan dira gure aldarri nagusiak. Egoeraren erantzuleak seinalatu dituzte. Momentu honetan, karguan dauden Patrizia Fanlo kontseilaria eta Ramon Gonzalo errektorea egoeraren erantzule nagusi direla gehituz. Gazteok saretuta gaude, borrokarako grina piztuta eta bidea urratzen jarraitzeko prest. Gure eskubideekin ez dugu atzera pausorik ez eta utzikeriarik onartuko. Eta ez gara hobekuntza anekdotikoekin konformatuko. NUPen 100% euskaraz ikasi ahal izatea gure oinarrizko eskubidea da, eta borrokatuz posible egingo dugu. Nafar gazteok gure hizkuntzan euskaraz ikasi eta bizi nahi dugu. Euskararen nazioarteko egunaren atarian adierazpenak egin ditu Euskalgintzaren Kontseiluak euskal hizkuntza larrialdi egoeratik indarraldira bideratzeko aldarrikatu duelarik. Euskalgintzaren Kontseiluak euskararen egunaren harira egindako adierazpenen bidez euskara larrialditik indarraldira bidea egitea eskatu du. Helburu horrekin euskararen normalizazioa agendaren erdigunean jartzeko eskatu die erakundei eta eragile politiko zein sozialei. Era berean, helburu hau gauzatzeko mobilizazioa iragarri du 2025ko abendurako. Azaroaren 9an, Helen Europako hizkuntzen berdintasunerako sarearen laguntzarekin euskara eta euskaldunen larrialdi linguistikoa aitortu zen. Eta norabide hori aldatzeko akordio soziopolitikoa eskatu du Kontseiluak. 2025 euskararentzat eta euskaldunentzat urte garrantzitsua izango dela adieraziz. Kontseiluak emandako datuen arabera euskaldunen 17,5% bakarrik hitz egiten du euskaraz egunerokotasunean. Datuak euskararen osasunaren adierazgarri dira Kontseiluaren arabera. Honen erabilera sozial ahula islatzen dutenak hain zuzen. Hainbat lurraldeetako euskararen ofizialtasun ezak gainera, euskararen aldeko politikak kaltetzen dituela gogorarazi du. Bestalde, azpimarratu dute euskara larrialdi linguistikoan aitortu izana, larrialditik indarraldira igarotzeko lehen urratsa dela. Honen egoeraren diagnostiko zuzena egiteko eta euskararen normalizazioa eta biziberritzeko prozesua norabide onean jartzeko. Gauzak horrela, euskararen normalizazioa eta biziberritzea agenda politiko eta sozialaren erdigunean jartzea beharrezko dela adierazi dute, honetarako akordio soziopolitikoaren garrantzia azpimarratuz. Era berean, herritarren parte hartzeari egin diote deia. 2025ko abenduko mobilizazioarekin bat egin dezaten ziklo berri baten abiapuntua bultzatzeko. Bihar izendatuko dute Jose Ramon Bengoetxea Euskal Herriko Unibertsitateko errektore hautetsi. Bengoetxeak bozken 74 lortu zuen pasaden azaroaren 26an gauzaturiko hauteskundeetan eta orain arte karguan izan den Eva Ferreirari gairilendu zitzaion. Honen ostean, Eusko Jaurlaritzako lehendakariak ere izendatu beharko du Bengoetxea errektore, ahalik eta datorren urtarrilean karguaz jabetuko den arte. Milaka herritarrek Israelekin harremanak hausteko eskaera plazaratu dute pasaden asteburuan Iruñeko kaleetan Gazako genozidioa dela eta mobilizazioa Jala Nafarroa taldeak antolatu zuen. Milaka pertsonek Jala Nafarroak Iruñean deitutako manifestazioan parte hartu dute Gazako genozidioa eta Israelgo armadak Zisjordanian, Libanon eta Sirian egindako eraso bortitzak amaitzea eskatzeko. Protesta Golem zinemetan hasi da eta Gaztelu plazan egin duten ekitaldi batekin amaitu da. Plataformatik berehalako suetena eta Israeli armak saltzen etetea eskatu dute, beste gauzen artean. Israelekin erlazio guztien etena eskatzen dugu, bereziki arma salmenta eta beste erlazio batzuk, hori kulturalak, kirolekoak, bigarren eskakizuna suetena eta iraunkorra eta ziurra
Eta hirugarrena, betetzea nazioarteko legediak esaten duena, bereziki Korte Internacional de Justiziakoa. Plataformak gogorarazi duenez, Israelek azken urte honetan dauden marra gorri guztiak gainditu ditu. Eskolak, ospitaleak, umezurtegiak, errefuxiatu esparruak, beraiek segurutzat jotako guneak, laguntza humanitariorako konboiak, Nazio Batuen egoitzak, enbaxadak Damaskon, Iranen, eremu zibilak Libanon, Sirian eta Yemenen. Beraz, Palestinari elkartasuna eta babesa adierazi diote, alden momentuan, Palestinaren berreraikuntzak laguntza izan dezan eta gizarte kontzientzia egotea exigitu diote herritarrei. Nafarroatik Arabara, Arabako energia berriztagarrien inguruko makroproiektuen aferan iruzurra leporatu zion pasaden astean Araba Bizirik taldeak Solaria konpainiari. Bere proiektuak defendatzeko plataforma bat eratu izan azalatu zuten. Pasaden asteazkenean bi elkarretaratze zeuden aurreikusita Arabako batzar nagusien egoitzaren aurrean. Bata Araba berriztuk deitutakoa parke fotovoltaikoak defendatzeko eta bestea Araba Bizirikek antolatua lehenengoari erantzunez. Azkenik Araba Bizirik taldeko kideak bakarrik agertu dira. Araba ez dago salgai lelopean. Araba Bizirik plataformak salatu duenez, Araba berriztu Solariak bere alde egiteko aurrera eraman duen plataforma bat besterik ez da, eta hauek deitutako mobilizazioa provokaziotzat hartu dute, enpresari iruzurra leporatuz. Sare sozialetan jakinarazi dutenez, Araba berriztuk mobilizazioak bertan bera uztea erabaki zuten baimen falta argudiatuz. Hala ere, Araba Bizirikeko kideek baimen hauek eskatuta zeudela adierazi dute, eta mobilizazioak bertan bera uztearen arrazoia Solariaren egitasmoak ezagutu direla defendatu dute. Araba Bizirik plataformako bozeramaileak Roberto Ruiz de Arkautek energia berriztagarrien proiektuak defendatzen dituzten pertsonek aukeratutako izena deigarria dela azaldu du. Izan ere, berriztu frackingaren eta hidrokarburoaren esplorazioaren aurka protesta egiteko 2016an sortutako plataforma baten izena hartu dute. Horrela, Araban aurreikusitako proiektu energetikoen eraginaz ohartarazi du berriro elkarteak, trantsizio eredu desegokia salatuz. Globok autonomo faltsuen eredua utzi eta soldatapeko banatzailea kontratatuko ditu Espainian. Iragarpena gaur heldu izana ez da kasualitatea. Oscar Pierre Globoren zuzendari exekutiboak Bartzelonako paitegian deklaratu bezperan iragarri du eredu aldaketa janari banaketa enpresak. Beste alde batetik, azpimarratu nahi dugu soldatapeko banatzaileak izatea legea betetzea baino ez dela. Eta honek konfirmatzen diguna da, enpresak bazekiela orain arte legez kanpo ari zela. Beraz, bi galdera sortzen zaizkigu. Zer gertatuko da orain arte Globon lanean egon diren langileen eskubideekin, eta ea zer gertatuko den orain arte sortu diren zor guzti horiekin. Lab sindikatuak agerraldia gauzatu du gaur goizean Bilbon hezkuntzan lan egiten duten sukaldari eta garbitzaileen lan eskubideak aldarrikatzeko. Bertan izan da Xabi Alo. Lab sindikatua beste behin ere Eusko Jaurlaritzak Bilbon duen ordezkaritzaren aurrean batu da eta gaurkoan hezkuntza saileko sukalde eta garbiketako langile finkoen leku aldatze deialdia urtea amaitu baino lehen egitea eskatu dute.
LAB sindikatutik ona etorri gara kontzentra batera salatzeko hezkuntza sailak gutxiesten ditu garbitzaile eta sukaldariei, ze gu gara kolektibo egoera kaskarrean, lan baldintza kaskarretan gaudenak, eta gainean salatu nahi dugu gaur ere lekualdatze lehiaketa edo lekualdatze deialdia ez dala ospatu. Ipar Euskal Herrian gutxieneko prezioak ziurtatzea aldarrikatu zuen pasaden ostiralean LB Laborantza Sindikatuak soldata duinak lortzearen bidean. Berriz ere nahi dugu salatu gure lantsaria, ez baita lantsaririk. Badakigu azken 30 urtetan laborarien lantsaria 100% apaldu dela. Hortan, biztan da, bereziki gastuak goiti joan baitira azkarki. Egin dugu ekintza bat, egin dugu soldadura bat hemen Petrua entzinean, simbolikoki aurkezteko gutieneko prezio horiek, edo prix plancher deitzen direnak. Horiak aspaldizkoan aipatzen dira, lege bat estatua izan zen Asamblada Nazionalean, eta senadorat orain ez da joaiten. Macronek hitzeman zuen saloinean planche horiek ezagiko zituela 3 aste barne, eta orain jakiten dugu lurperatzen dutela legedi hori eta ezin dela, eta hori guretzat ez da xuxen. Entzointugu hemen Macronen hitz batzuk, erraiten zuena lege neurri horiek behar zirela, eta bultzatuko zuela, baina badira hilabeteak asanbladan bozkaturik diela, eta ez dela deus gertatu ondotik, orduan guk hor gira, erraiteko gaur egun, eman dezagun eman gainean, berriz bozka dezagun, eta plantan eman behar diren neurri horiek laborarientzat. Kultura gaietan, Oiana Iguaranek irabazi du Gipuzkoako bertsolari txapelketako azken final aurrekoa. Bilbon pizpirri pozgarri eta pizgarri diskoa aurkeztu zuen Amaiur Iragik pasaden ostiralean. Aita kartzelan zuela berarekin trukatutako bertso eta audio ez baliatu da 10 kanta osatzeko. Aita kartzelan izan du luzaroan Amaiur Iragi bilbotarrak, aitarekin trukatutako bertso eta kanten audio ez baliatuta 10 kanta osatu ditu, eta zenbait musikarik eta bertsolarik musikatu dizkiote kartzelako harresien bi aldeak konektatu zituzten doinuak. Pizpirri izan zen, aitak isolamenduan aurkitu zuen landare txikitxo bat, holan alkantaria batetik hartutako landare txikitxo bat, eta hori hartuta eta botila bat erditik moztuta eta lurrez beteta, hor hasi zen pizpirri landarea hazten, eta, bizetan eta galdetzen genio, zelan dago pizpirri eta ondo, eta alako baten, biz batean atera, eta etxera eraman genuen, eta, handi gutxira ere pizpirri hil zitzaigun etxean, baina, ere izena ere, historia horretatik datorez, gero, pizkat, gure bizitaren parte izan diren historia horiek ustartzetik,
eta bueno, diskaren historia apur bat hori da. Kartzelara egindako bizitetan sortutako kantak dira diskoan agertzen direnak, eta aitak kanta horiek onak zirela eta grabatu behar zituztela esaten zion Amaiurri, baina ostonduta egon dira duela pare bat urtera arte. Adierazi duenez, bere istorioa da kontatzen dena, baina guraso bat preso duen edozein seme-alabaren istorioa izan zitekela dio Amaiurrek. Gu beti izan dugu ere bai, hau dela, kasunetan gure historia, baina izan daitekela ere bai, edozein seme-alabak bere ama aita presoarekin izan zezakeen istorio bat, ez? Azkenean, honek bere atzean daukan lanagatik hartu du agian beste dimentsio bat, baina beti esaten dugu dela herri honek dituen beste historietatik beste bat. Porrotxek, Iazkirek, Xabi Solanok, Einaute Lorrietak eta beste hainbat musikarik eta bertsolarik hartu dute parte proiektuan. Horrikadarrait kotxe ororen atzetik tarreske. Amaierara iritsi aurretik bihar ospatzen da Euskararen nazioarteko eguna, hau dela eta Euskararen interpretazio zentroan izan da Hamaika Telebista. Adi. Bilboko Euskararen etxera etorri da Hamaika Telebista eta bertako Euskararen interpretazio zentroa ezagutu dugu Jurdanarekin batera. Garaziko herria benedikan dadila, Garaziko herria benedikan dadila, Euskarari eman dio behar zuen tornu. Euskararen interpretazio zentroa toki bat da Euskarari buruz gehiago ezagutzeko, eta ezagutza hori era divertigarri eta zentzumenei lotuta eta fresko batean egiten da, baina aldi berean zehatz eta zientifikoan. Jakinda espazioa txikia dela, oso era irudimen handia erabili dugu, zentimetro bakoitza edukiz beteta egon dadin. Eduki interesgarri, haratago joatea sortu dezakeen edukia, baina era berean edozein ezagutza mailara egokitua edo interes mailara egokitua ere bai. Euskara jalgia ditantzara, Euskara jalgia ditantzara. Bertzeak orok izan dira, egia da, atal ezberdinak planteatu ditugula, hizkuntzaren gaiak atal asko dituelako. Hizkuntzaren inguruan hitz egin dezakegu ikuspegi linguistikotik, baina ezin dugu ahaztu hizkuntza bat bizi duen gizartea, edo hiztunak ere, norbanakoak ere garrantzitsuak dira, eta horrek ere espazio berezia daukate erakusketa honetan, hainbat testigantza entzun eta ikusi ditzakegu pertsonengan euskarak daukan papela eta bete duen pisua erakusten dutenak. Oraingo honetan planteatu nahi izan duguna da, euskarari referentzia egiten dion erakusketa batek edo interpretazio zentro batek euskara ikusteko, entzuteko eta haratago joango nintzateke abesteko aukera ematen duen planteamendu bat egin behar genuela. Horregatik esaten dugu nolabait bost entzunekin jokatzen duen erakusketa bat dela. Argi dago hizkuntza ezin dugula ukitu, baina era metaforiko batean ere egiten da.
2004 urtean zabaldu zituen euskararen interpretazio zentroak ateak lehendabiziko aldiz, bertsio eraberritu aldiz, iazko otsailaren 21ean inauguratu zen, ama hizkuntzaren nazioarteko egunarekin bat eginda eta helburu argi batekin, hizkuntzaren bizindarra balioan jartzea. Euskararen egoera adierazleek adierazten digute eta gure helburua izan da euskarak duen bizindarra erakustea. Hau da, guk ez dugu horren irakurketa propiorik egiten, guk datuak eskaintzen ditugu eta norberarengan geratzen da datu horien interpretazio egitea. Ezin dugu ahaztu euskara hizkuntza gutxitu eta gutxitzitua dela, baina beste batzuekin parekatuz, adierazle sendoagoak agertzen ditu. Eta interpretazio zentroaren helburua hori da, euskararen bizindarra erakustea eta hemendik ona hurbilduta eta guzti hau ikusita norberarengan eragitea. Dude barik, hizkuntza hiztunen Espainietan bizi da eta erakusketa honen helburua da ona datorrena eta guzti hau ikusten duena eta hemendik irtetzen dena euskara batzen duela sentitzea eta bera euskarara batu nahi dela sentitzea. Helburua da esatea begira, une honetan hizkuntza horrela dago, hizkuntza bizirik dago, gauza askotarako balio du, erabili dezakegu, erabili dezagun, eta horren atzean badago, ez? Historia luze bat, komunitate sendo eta konprometitu bat, hainbat eta hainbat hiztun, eta egiten zaie giztun horiei eta komunitate horrek egindako esfortzu eta lanari ere keinua egiten zaio, eta aitortza bat ematen zaio. Gure mezua positiboa da eta nahiko genuke gure bizitariek hemendik irtetzen direnean ahaldunduak sentitzea eta nolabait beraien jarrera euskaratik urrun daudenak euskarara hurbiltzea eta euskaratik hurbil daudenak motibatzea eta beraien jarreretan eta ohituretan era positiboan eragitea. Batez ere ikastetxeekin hausnarketarako espazio bat sortzea izaten da gure helburua. Batez ere hezkuntza sistemako edo ohiko hezkuntza maila gorenetan dauden ikasleekin hausnarketa egiten dugu eta beraiekin lantzen dugun ideia da nola bizi duten euskara. Eta gure ustez hausnarketarako tartetxo bat egitea eta espazio seguru bat eskaintzea, kasu honetan gainera collage metodologiaren bitartez egiten da, oso metodologia sortzailea da eta gaztei aukera hori eskaintzea oso garrantzitsua da. Beste ikasle batzuekin adibidez egiten duguna da euskal erreferenteak lantzea, uste dugulako beraiei erreferenteak eskaintzea oso garrantzitsua dela, bai musika mundukoak, telebista mundukoak, kirol mundukoak, askorentzat ezagunak direlako, edo sare sozialetako euskal erreferenteak. 2025ko EMIA Europako Museoa saria jasotzeko hautagai izendatu dute euskararen interpretazio zentroa, European Museum Forum erakundeak urtero ematen du saria eta edizio honetan Europako 18 estatutako 52 hautagai lehiatuko dira. Guretzat oso albiste pozgarria izan da, guk oso aurro gaude egin dugun lanarekin eta nolabait nahiko genuke Europan dauden gainontzeko hizkuntza gutxituentzako eredu izatea. Eta bai uste dugu mota honetako interpretazio zentro bat eredu izan daitekela Europan dauden beste hainbat hizkuntza gutxituentzako, ezta? Eta dudabarik Europa mailako sariketa baten finalista izatea
aurkezpen karta ezin hobea da, edo ziur gaude ikusgarritasun handiagoa emango digula, eta horrek gure komunikazio indarrean erabat eragingo du, ustez modu positiboan. Munduari begiratzeko modu bat, laguntzarekin kantatzeko modu bat, horoman eguzkia hartzeko modu bat, itxaroten jakiteko modu bat. Onarte kontatzeko genuena, euskarazko informazio gehiagorako sartu 11.eus atarian edo kuskusiatu gure sare sozialak. Euskal Herri Euskalduna helmuga izanik manifestazio antolatu du Euskal Herrian Euskarazek abenduaren 7an Durangon solasaldiarekin agurtuko gara, ongi izan. Hizkuntza larrialdiari aurre egiteko manifestazioa antolatu du Durangon abenduaren 7an Euskal Herrian Euskaraz herri mugimenduak. Egingo dituzten aldarrien inguruan hitz egiteko gurekin ditugu Intza Gurrutxaga eta Sugoi Etxarri koordinatzaileak. Ongi etorri bikote. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei ere gurean izatearren, duela 45 urte Durangoko azokan jende aurrean aurkeztu zen elkarte euskaltzalea dan zuena. Beraz, ez da kasualitatea oraingoan mobilizazio nazionala azokarekin bat ere egitea, ez da? Bai, egia da, ez dela aurrenengo aldia Durangoko azokan Euskal Herrian Euskarazek manifestazioa egiten dula. Oain dela 3 urte gintzan azkenekoz baitare azokan testu inguru hori baliatuz manifestazioa. Eta beraz, 3 urten ondoren aurten berreskuratu dugu hitzordu hori. Bai, eta gero sorreran, Euskal Herrian Euskaraz duela 45 urte sortu zen, baina sorreran bere buruari jarri zuen helburu bat, Euskal Herri Euskalduna lortzea. Pauso asko eman dira, norabide hortan, baina, oraindik asko dugu egiteko. Eta, gero sakonduko dugu pixkat larrialdi linguistikoan ideian eta, baina, ikusten dugu beharrezkoa dela beste bultzada berri bat ematea euskeran aldeko borrokari eta mugimenduari eta, kontestu hortan baita. Bai, esan bezala gainera, 45 urte daramatzazu Euskal Herriera bat euskalduntzera bidean lanean, euskararik gabe, Euskal Herririk ez lelopean ekin zion bideari mugimenduak, gaur egun herri mugimenduaren helburu nagusiek bere horretan diraute? Bai, guztiz, esan dugun bezala, oraindik pila dago egiteko, orain dela gutxi Iñaki Urrebasok egin du pixkatez, Goitiberako analizia, euskararen egoeraren ingurukoa, eta ondorioa garbia da. Euskara ez dago egoera osasuntsu batean, euskara oraindik diglosia egoera larrian dago, eta horrek esan nahi du euskaraz bizitzeko aukera hori erreala izateko pila falta zaigula eta asko borrokatu behar dugula oraindik horta iristeko. Euskal Herriko hizkuntzen arteko harremanak gatazkatsua izan da historikoki eta bada gaur egun ere elebitasunean bizi gara Euskal Herrian, nola ulertzen duzue elebitasun hau? Zugoik aipatu diglosia egoera batean gaudela, hemen Ipar Euskal Herrian hizkuntza frantsesa da gailentzean hegemonia dakanak edo inposatzean hizkuntza eta Hego Euskal Herrian espainola. Eta, euskara orduan dago, diglosia egoera batean gaude, non bi estatu daude, hizkuntza hegemoniko batzukin, eta horiek zapaltzen gaituztena. Eta beraz, hori da, elebitasun orekatua askotan aipatzen da, baina elebitasun orekatua berez ez da ideia faltsu bada. Elebitasun orekatuan gizarte batek ezin du bi hizkuntza bat beti gailenduko zaio beste bati, eta hori gaur egun ikuste dugu hemen Euskal Herrian, eta beraz, pixkat hori da. Bai, eta gero baitare, aipatu barra ez, momentu honetan ez dagoela Euskaldun elebakarrik, eta hizkuntza batek bere biziraupenerako
lurralde bat non guztiz euskeraz funtzionatzen duen beharra du, ez? Eta hori ikusi da historian zehar eta munduko txoko desberdinetan. Eta beraz, ez gaudela egoera orekatu batean, eta oso urrun gaudela hortatik, ez? Guk uste dugu elebitasun hori badela modu bat baita ere diglosia egoera hori edo hizkuntzen arteko desoreka hori mantentzeko eta iraunarazteko, orduan uste dugu baita ere hori zalantzan jarri behar dugula, kritikatu behar dugula eta aldarrikatu behar dugula Euskal Herrin euskeraz bizitzeko eskubidea eta nagusitasunez euskeraz bizi behar garela edo egoera hortara iritsi behar garela. Beraz, ezin dugu diglosio hori ulertu lurraldetasunaren egoera ere ulertu gabe. Euskal Herrian euskarazentzat hizkuntzen arteko harreman gatazkatsua bizi gara, gazte izan da ere borroka egin behar dugula uste duzue? Zalantzai gabe, borroka azken finean testu inguruak aldatzea, borroka molde berriak sortu behar dira, eta belaunaldi berriok hortan horri espadio hueltzen, horrek eduki lezaken arriskua da, borroka horrek ez jarraitzeko eta horretan gehatzeko, eta noski baietz, Euskaren aldeko borrokande gaztiak implikatu beharra dago, gazteak implikatuta bagaude, hori Euskal Herrian euskaraz gain, gazte euskaltzaleen sarea ere hor dabil, baita ere euskaran kontzientzia hori zabaltzen gaztean artean. Eta, alare gazteta ezin da mugatu borroka hau, nik uste gaztiaz gain gizarte osoak eman berdula beria borroka honetan de bai, beste borroka askotan bezala. Eta gero, belaunaldi bezala ustut importantea dela, jaso dugu azkenan borroka baten emaitza, ez? Eta eskolan gutako gehienak edo parte importante bat euskaraz ikasi dugu, baldintza minimo batzuk ikusi ditugu eta horrek ekartzen duna da neurri baten sentsazio ukitza egina dagoela, ez? Eta euskeran egoera salbatuta dagoela, euskaraz bizitza posible da eta oso urruti gaude hortatik. Orduan, ustut, belaunaldi bezala baita ere, hartu behar duela kontzientzia zergatik iritsi garen puntu ontaraino, zenbat falta den euskalduntzeko eta benetan gure burutik hasita, ez? Eta kale eta saretara eta espazio desberdin guztitara euskaraz bizitzeko eskubide hori zabaltzeko eta aukera hori zabaltzeko eta orduan, ustut hori ere tokatzen zaigula gazte bezala. Gazteak aipatu ditut, gehien bat belaunaldi berri tiraka, izan ere hasian aipatu bezala duela 45 urte hasi zen herri mugimendua da Euskal Herrian euskaraz, baina aurpegi berriak ditu orain zuen mugimenduak, zuek zarete aurpegi berri horien erakusle, eta Euskal Herrian gazteek ere mobilizatzeko plataforma bat ere sortu duzue, borroka egiteko moldeak ere aldatu dira. Konta eguztu pixkat gehiago Euskal Herrian gazteok nola egin dezakegun borroka? Hor, gu badugu hor pixkat atzetik harreman sare bat, ez? Unibertsitateetako euskaltaldeekin harreman estuan gaude, gazte euskaltzaren sareekin, ni gazte euskaltzaren sareko parte naiz ere. Orduan, hor harreman horietatik nik uste dut ari garela diskurtsoak eta plantamenduak eguneratzen, ari garela borroka molde berriak pentsatzen eta martxan jartzen, horren adibidea da adibidez gaztealdia, ez, dinamika, eta orain beste kanpaina bat abiatu da baita ere euskaraz biziko garen belaunaldia gara, eta pixkat, ari gara astintzen, behitik gora, ez, azkenan, berria gara, Euskaren aldeko mugimendua oso adinez oso heldua zen, orain dela gutxi arte, eta orain ari gara sartzen, eta horre erronka badugu, guzti honi buelta bat emateko eta Euskaren borroka gaztetzeko baita. Eta hori pixkat euskalgintzan ikusten oroar badagoela belaunaldi aldaketa bat, badaudela aldaketa batzuk eman diala, eta horrek ate batzuk edo aukera berri batzuk irekitze ditula, batez ere, gaurrengo testu inguruta egokitzeko baita ere euskaran aldeko borroka hau. Gaur egungo testu ingurua aipatuta, konta eguzue, nola ikusten duzu euskararen egoera?
Bueno, egia da, sentsazio eduki dugula ez urtetan zehar, aurrera egindu zela, euskeran egoera hoberantzi joala, eta egia da, bilakaera positiboa izan du dela ez, borroka asko hori esker, eta borroka asko eta egitura asko sortzen herri mugimendutik eta euskalgintzatik, lortu da egoera bilakaera positibo bat, baina egia da azkeneko urte luzetan, 10-15 urtetan, estankamendu bat edo ikusten dela. Orduan, gaude estankamendu baten, eta gaina estankamendu horren barruan, azkeneko urteetan ikusi dugu oldarraldi bat edo erasoaldi bat bizitzen hasi garela, ez? Lehenagotik zeuden mehatxu edo zeuden kontrako indarrek, oain indarra handiago zitzen dute, eta lortuta genuen hori atzera botatzen saiatzen ari dira, ez? Diskurtso politikoen aldetik, mediatikoki ere gerozta euskeran kontrako diskurtso gehiago zabalduz, eta epaiketetatik, ez? Epaitegietatik. Orduan, uste dugu oldarraldi horren aurrean bi bide dauzkagula, edo gure helburuak eta aspirazioak gutxitu eta murrizten joan, ez? Eta horrek eramago gaitu estankamendu hori luzatu edo atzerakada batera, edo oldarraldi hori probestu, benetan kontzientzia bat hartzeko, eta horri aurre eginez bizitzeko, biziberritzeko euskaren aldeko borroka eta mugimendua. Orduan guk bigarren horri arroaldia deitzen diogu, eta guk hortara deitzen dugu, ez? Euskalduna deitzitugu arroaldi hortara. Oldarraldi guzti honen aurrean, beraz, arroaldira egiteko deia egiten duzue? Bai, hori da, azken finean zugoik aipatu du, ez? Indar guztiak edo, indar asko dazkau aurka, hor dago globalizazioa, hizkuntza gutxitu ororen kontra da bilena, eta hor oso garrantzitsua da kontzientzia hori hartzea eta aktibazio hori, eta oldarraldi honen edo aurkako indar hauen aurrian kolektiboki indartzia, saretzia eta horri erantzun indartsu bat ematia. Erantzun horren erakusle izango da abenduan egingo den manifestazioa, Durangon egingo den manifestazioa? Bai, hori da. Azkenan, pixkat hemen larrialdi linguistikoa aipatu da, ikusi delako irizpide desberdin batzuk betetzen ari direla, kezka sortzen ari direnak, eta euskalgintza osoa batzen gaitu ideia horrek, larrialdi linguistikoan gaudela, eta euskalgintzaren kontseilua hori lantzen ari da, hori ezaugarritzen eta argudiatzen eta bar. Gu horren parte garen einean, baitare ideia horren kontzientzian lagundu nahi dugu, eta gainera uste dugu, Euskal Herrian euskarazetik, argi dugu larrialdi linguistiko horren irtenbidea benetan badela gure hizkuntzarentzako estatu bat sortzea, Euskaren Errepublika deitzen duguna. Hau da, uste dugu independentzia beharrezkoa dugula, benetan euskaraz biziko bagara, eta hori mugimendu desberdinen artean egin behar dugula, borroka desberdinen baturatik etorriko dela, baina horren kontzientzia hartu beharra dugula, ez? Gure larritasun horren aurrean irtenbidea hortik joango dela. Eta bai, bada modu bat Durangoko mani nazional hori oldarraldi horri erantzun bat emateko, baino baita ere independentzian aldarrikapen hori kalera ateratzeko, indartzeko eta horren kontzientzia hartzeko. Bai, hori, azken finean larrialdi linguistiko honen aurrian hori, zugoik aipatu du ez, euskalgintzak oroar diagnostiko horretan edo egoera horretan bat ite deula, eta pixkat hori gainditzeko, eta kontseilua ere badabil horretan, hori gainditzeko proposamen bat iteko, eta guk zentzu hortan argi dakau eraikitzen hasi berdela Euskaren Errepublika hori, independentzirako bide hori iten hasi berdeula, eta horretan indarra jarri. Euskalgintza kontseilua aipatu duzuela, urte hontan irakurri ditugu hainbat albiste ez, nola Euskararen kontrako oldarraldi judiziala kaleetan eta izaten ari den, saretu egin zarete, hitz egin duzu beste hainbat erakunderekin, eta diagnostiko berera heldu zarete? Bai, diagnostiko berera baino, badugula adostasunezko oinarri bat, diagnostiko partekatu bat batuz aldaturen bidetik eta ari da egiten momentuz.
baina bai larrialdi linguistikoaren egoera hortan gaudenaren adostasun bat badugu, ez? Egoera larria dela eta gure hizkuntza alarmak piztu behar ditugula, ez? Gure hizkuntzan bizi berritze prozesuan inguruan hortan badugu adostasuna. Eta gero nik bai gehituko nuke beste kontu bat, ez? Oldarraldian ingurun, oldarraldia ez dela fenomeno isolatu bat, ez? Ulertu behar duguna euskararen ardatzean bakarri, baizik eta dela mundu mailan ematen arien olatu erreakzionarioaren, gorakada erreakzionarioaren variante edo adar bat gehiago, ez? Ikusten ari gara nola lortu diren eskubide desberdinen konkista horietan atzerakada plantatzen ari diren sektore desberdinak, eta ustut seinalatu eta salatzea tokatzen zaigula, momentu honetan oldarraldiaren eragile diren, euskararen kontrako oldarraldiaren eragile diren horiek, ari direla baitare olatu erreakzionario hori indartzen, ez? Eta kasu honetan baditugu bere burua ezkertzat duten alderdiak eta sindikatuak. Orduan, ustut hori ere seinalatzea dagokigula. Badira, normaltasunera eramaten ari diren hainbat ideia agian, ez? Ezkerrera ere iristen ari diren ideia agian eskuinekoak direnak. Bai, eta oldarraldi hori ukatzea azken finean, oldarraldi hori hor dago, atzera pauso batzuk orain arte lortu dian eskubide batzutan edo lortu dian neurri batzutan atzera pauso batzuk eragiten dabiltza, eta oldarraldi hori ukatzea da realitateai bizkar ematea eta ez litzake izango realista. Agustia kontuan izan da, beraz, bi erronka nagusi dituzue, bai Euskal Herrian euskaraz bera mugimendua bera indartzea eta bestetik oldarraldi guztionei aurre egitea. Bai, nik uste dut momentu honetan beharrezkoa dela kaleak hartzea, euskaran aldeko borroka kalean ere egin behar da, momentu honetan tokatzen da erantzun sozial potente bat ematea, eta bide hortan baita ere kontzientzia hartzea, gure hizkuntza ez dagoela egoera honean, de hecho, egoera kezkagarrian gaudela, eta frogatzea benetan kalean eta espazio guztietan, baina kalean ere bai, horren aurren badagola herri bat, badagola indar bat guzti horri erantzuteko, eta benetan euskaraz bizitzeko autu hori eta Euskal Herri Euskalduna eraikitzeko autu hori aurrera emango duena, ez? Eta mugimendu hori irudikatuko dugu abenduaren 7an Durangon, eta baitaren modu bat erantzuteko gure hizkuntza eta gure herria erasotzen nahi dien hoiei, ez? Bai, eta pixkat gatazka egoera hau, edo zapalkuntza egoera hau ikusarazteko, ez? Kalea atea, eta benetan euskaldunok euskaraz bizitzeko dakagun ezintasuna eta jartze zaizkigun zailtasun horiedanak salatzeko eta ikusarazteko. Indar erakustaldi bat izango da, aldarrikapen eguna ere beraz abenduaren 7 Durangoko azokan egingo duzuen manifestazioa, bada herritarrei esan nahiko zenieken mezurik? Bai, hori, pixkat esan dugunen aritik, badela momentua kalerateatzeko, euskaldun izateaz arrotzeko, eta konplejuak pixka gainetik kenduz, gure herrin, gure hizkuntzan bizitzeko eskubide hori aurrera eramateko ekimen bat eta determinazio bat dugula adierazteko, ez? Eta neurri hortan, norabide hortan, abendu 7ko hitzordua oso garrantzitsua dela, Durangon egon beharra dugula euskaltzale guztiok, hori, azkenean Euskal Herri Euskalduna posible dela sinisten dugulako, eta hori Euskararen Errepublikan bidetik egingo dugula badakigulako, edo hori delako gure iparra, ez? Bai, eta askotan egunerokoan oso individualetik bizi dugu borroka hori, ez? Eguneroko oztopua gainditzen, eta horrelako hitzordu batean ikusteko baita ere ez gaudela bakarrik, asko behala, eta hori, desio deun edo aldarrikatza deun hori posible dela. Kolektiboaren indarra orduan, oraipatu beharra dago. Bai, guztiz.
bada, xetasunak azalduta, zu mobilizazioaren xetasunak azalduta, agurtzea besterik ez zaigu falta bikote, mila esker Hamaika telebistan izatearren. Eskerrik asko zuei. Badator Ama eme ume saioaren bigarren denboraldia. Bizipen pertsonalak ardatz hartuta, amatasuna feminismotik pentsatzen hasi ginen lehen denboraldian. Eta aurten, aritu eta adituekin jarraituko dugu amatasunez, gurasotasunez, eta horren eragina duten faktorez hitz egiten. Urriaren 29tik aurrera, asteartero, Ama eme ume saioaren bigarren denboraldia Hamaika telebistan. Amatasuna feminismotik. Irakurtzea idaztea da. Irakurtzea idaztea da. Entzutea kantatzea da. Ikustea entzustea. Egotea egitea da. Hartzea ematea da. Hemen da musika zuzenean telebista saioaren 274. atala. Erreportaje nagusia grabatzeko Tiktara taldeko kideekin elkartu gara. Hamarkada luze bat darama taldeak gurean erritmo beroa jorratzen. Eta estudioko azken emaitza duten Ubera diskoan, Hego Ameriketako 7 herrialdetako doinuak ekarri dituzte gurera. Izbitan atalera berriz, Xabier Lizarrondo gonbidatu dugu, Herenegun musika taldeko